karabanetan bizizarete da. Bai. Ordan, komunidade txiki bat da. Bai. Bueno, da ondia. Beraiek neguan, etxen euten dira, astelente ostiralen torri, eta igandera arte astelenean berriz eskola bueltatzen dira. Eta baina ja behin, ekainetik, guain hasi diren arte, hemen, eta gut traslada tokatzen egunen, trasladoa. Eta egia da, zirkoan espazia jaio, karabana baten espazia jaio, egia esan, batzutan itxia egiten da. Eguraldi txarra, hola segidan da kanpina zoazenen bezala, eta ja karabana barruan aspertu itzen zea. Hemen, bueno, suertez, zirkoa daukau. Orduan, karabanan ez ditu bordu gehiagi egiten. Iker, eta aurrak eskolara, esan duzu, asteburuetan hemen egoten direla, baina astean zehar kanpoan nola moldatzen zarete? Ze, klaro, zu hemen zaude, astean zehar? Bai, ben, montajerik ez da hona astean, hemen gertatzen dena da, aste bat izatea oso gorra, dena montatu behar dalako. Osteuneko montatzez bukatze da, baina ostiralean ja emanaldik daude. Ostirala, larmata, igandea. Baina gero, beste aste betez, lasai jotea ez duelako montatu behar, ez du desmontatu behar, orduan jendeak aprotxatze du txandaka etxea juteko. Gero berriz, asteburu dator, emanaldiak, eta kasu honetan bezala, asteburu honetan bat dena jaso berriz. Eta egia da, ja, umeak ez dira intxikiak, ondela 5 urte, Iñakik 3 urte zeuzkan, da honetzigun zertan launtzen, baina ja, azten dira, beraien tablak eramaten, ekartzen, ja badaki ezin behar dan, eta komunidade txiki bada, eta bat komunidade baten da honen, bertako parte sentitzea gustatzen zaio. Hemen ume batek azkenen ikasten du, ebia azten danean, lurrean daun kabliakin, ojo, da entxufiak lehorrean euke behar diala, eta olako gauzak. Hasi zeinean zirkoaren ideiarekin, zure familia ekarri zenuen zirkora, baina eraberan pentsatzen zenuen horrelako familia bat sortu ahal izango zenuela. Hau da, nola liatzen da, inbeste jende? Ja, ez dakit, zirkoak badu zerbait erakargarri jenduna, eta interes puntu bat pizten duna. Eta gero gira da, ez dakitzeinek esantzun behin, holako hiltze batek jertxetik heltze izunen, atrapatzen zaitu, eta gero faltan botatzen da. Erabakiak nola hartzen dituzue? Asamblearioa da? Zerreza bat hartuz normalean. Emanaldia bukatu, eta zuzengo dut, eta han nun, 2 aste gehiagi, han benga, aste bete eta desmontar, nola, baina gero konturik gara nun digatu zen, zenbateko nekea dakarkigun atzetik, eta orduan Galdetuko zizuten asko, ea zirkuaz bizi daiteken, baina bizi zara. Bizi gara. Eta duintasunez, eta pozik, gustatzen, hemen hemen balin bazaude gustatzen zizulako izan behar du. Karabanan distribuzioare, maten duela besterik gabe dela, baina, solteroak eta iskinean egoten dira, bisitaren balin badue, Tinderrak edo Grinderrak funtzionatze badu, iskinetan egoten dira. Eta gero, familia daukaguno berriz, umiak dauzkagunak, beti sukaldetik gertu, umen bate jeki behar badu, eta sukaldera joan. Eta zuri ere familiak jarraitu zaitu? Bai. Jarraitu izan ez bazintu? Ja, ez dakit, orduan beste zerre pentsatu beharko genuke. Eta lehen, ura ere, lanetik ateatzen zen umiak gertu honen, etorri nila hemen neon, gero, oan berriz, dena asko ze lasaiagoa da, antolatzen jakin deu, eta saiatzeka gero, etxean gaudenean, beti zirko kontuak ez zibiltzen, ez? Gero, kontuatzen ze, nire semiak etxikinak, YouTube errapatze badu, malabaristak ikusten ditu, ez? Eta magoak, eta horako gauzak. Eta nik esate jotelako, baina, behak ere hori pixka bizi du hemen. Etorkizuna irudikatzen duzu asko? Holaxe. Firmatuko nuke, holaxe. Hemen egoteagatik horrela? Nahi. Jendeak ikusten duna, jendeak bizitzen duna da, guri hemen gertatzen zaiguna. Gumen rollo txarreko gongo bagina, hor antzeman ingo litzateke. Bai? Bai, dudik gabe. Talde lana da, horregatik esaten zaizu ere familia handi bat zaretela. Noxe. Bai, la gran familia del circo, ez? Lekutan telebistan da ikusitzen dugu. Hoxe da. Eta bat gaixotzen danean, gure zein du, eta zemuz daun galdetu, eta, karamanako aterik eta egunon, bestia dire bai, da zea, eta zemuz hobeto. Elkarri eskerrak ematen dizkiozue? Bai.
Verbalizatu, ezan. Nik hori ikasi etela ustet. Bai, eskerrak ematen. Ta gezurra da, Euskaldunak gola bakarrik iteula, eta zea, eta ez dola, Euskaldunak ere badaki, sentimentuak adierazten. Bai, eta nea egiten, eta eskerrak ematen, eta barkamen eskatzen, bai. Eta elkar maite duzuela esaten? Baita ere. Igual gutxigo, igual gehiago kostatzen zaigu, baina hori erantzematen da.